Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur aperitibo berezi bat prestatu behar dugu, ogi eta tomate bonboiak Urdaiazpikoarekin. Erakargarria zala, ikusiko duzu ze emaitza polita. Ogia, lehenago famili bakoitzak etxean berean prestatzen zuen ogia, bai ogiaren orea, bai ogia ere. Untekoan prestatu behar dugu, ogi eta tomate bonboiak Urdaiazpikoakin. Hortarako beharko dugu, 50 gramu ogi zahar bat, 2 osto gelatina, gero 3 tomate, untekoan latazkoa da, 3 tomate xurituak, salsa de tomate, gatza, azukrea eta olio pixka bat. Jarriko dugu urean hidratatzeko gure gelatina hostoak. Jarriko dugu hor, hau bigunduko da, guri-guri jarriko da, eta biztartean moztuko dugu ogia karratutan. Orain siatuko ditugu tomatiak, karratu txikitan. Eta orain suan patuko dugu, olio pixka batean, dena frijitzen. Tomatia, getzen dugu ogia, jarriko dugu salsa de tomate, bai.
Eta frijitzeko apatuko diogu gatza. Eta azukrea. Hortzen. Gure gelatina ja guritu da eta gehituko diogu hemen. Eta berotasunarekin egingo dena da urtu. Eta behin urtuz gero, pasatuko dugu dena batidoratik. Orduan jarriko dugu ontzi batean. Eta birrindiko dugu fin-fine uzteko. Bueno, eta orain moldetan jarriko dugu eta hozkailura hozteko. Bi moldetan patuko dugu. Eta gero hau hoztekin hozkailutik aterako dugu eta bonboiak egingo ditugu kubo edo karratu forma ematen. Eta gero gure urdaiazpikoa jarriko dugu gainetik. Urdaiazpikoa edo zezina edo zein embutido. Zu gustatzen zaizuen embutido bat. Bueno, horrela, listo. Orain, hozkailura. Garia, 20 integraleko 100 gramok 8,5 gramo zuntz dietetiko du. 20 zuriko 100 gramok berriz 2,2 gramo. Gomendatzen da heldu batek 20-35 gramo zuntz dietetiko hartzea egunero. Baltzenekien baztanen garia ereitzen zela 20. mendeko 60. hamarkada arte. Bueno, eta hemen ditugu gure tomate bonboiak egiteko prest. Orduan desmoldatzen dugu, polliki. Horrela. Orduan, postu nahi duzuen forma, bale? Orduan, nahi dugune da adibidez hola. Eta hola. Jarriko diogu urdaiazpiko gainean pixka bat. Horrela.
horrela. Olio pikin bat gainetik. Eta pres. Hemen ditugu ogi eta tomate bonboiak urdaiazpikoarekin. Ba, ikusten duzuen bezala, itxura xarmanta, gustua ez da gutiago. Eta, bueno, hemen dugu gainera osagai guztiak. Badugu ogia, badugu tomatea eta badugu urdaiazpikoa. Beraz, honegin. Ogi eta tomate bonboiak urdaiazpikoarekin osagaiak. Latako 3 tomate natural, 30 gramo tomate salsa, 50 gramo ogi, 10 gramo azukre, gatza, 2 gelatina horri, 2 urdaiazpiko xerra.